berdintasuna, uste dut, berdinagoak izango direla. Estropada. Bueno, estropada eremua kokatu dute. Goizeko estropadaren ostean, K-ligako estropadaren ostean ere errebisatua dago. Gogoratu astillero izan dela hemen nagusi. Hor garbi dago Kantabria eta Euskal Herriko ordezkariak astillero eta Lekitxarra izango direla playoffean. Galizian ordea, gauzak ez daude horren garbi. Galizian Meira eta Ares 107 punturekin dira lehen bitokitan, baina Mekos hirugarrena 103 da. Gogoan izan Galizian uztailaren 29an Bueun jokatu zela Galiziako ligako azken estropada puntuagarria, eta gaur Redondelan txapelak antolatutako bandera izango dela abuztuaren 18an. Tartean, aurrekoan ere aipatu genuen, Teresa Herrera beti puntuagarri izaten dena, aurten ez da izan, goraberak sortu direlako, banderak emakumeen sariak, banderarik ez, eta zalaparta hundi xamarra, eta azkenean ligak erabaki zuen estropada hori puntuagarritzat ez jotzea. Beraz, Galiziako playoffeko partaide horiek bainik ez daude finkatuta, hemengoak bai. Bueno, laugarren balizari ikutu batzuk eman, eta bandera txuria orain epaimaitik. Urentxe. Badoaz! Ea ba! Hemen zikin pixka bada, Zero kalean, da lehenbizio kale inguru honetan. Hasiera honetan, laugarren kalea garbixiago, orain, emakumeen irtera honetan, Ibo. Niri ere, nabarmen, alari zaitiru ditzen, garbiago dagoela. Eta San Juan eta Orio, Barranka aurretik sartuta, Hondarribia eta Arraun Lagunak segundu pare bateko galerarekin. 13. jardunaldia da, eta behin bakarrik ez dute lehen postua lortu San Juan darre. Bueno, lehen kaletik Orioari da, eta goazen Oriotarri buruzko aurkezpenarekin, Ibon. Bai, aldaketa batzuk, bai, Izaro Etxani sartu da espaldan, Itxaso Azkonobi eta laugarren tostara karrita, eta batez ere aipagarria, Xantik, Baborrean, iruneska mugitu ditula, Garazi Oliden bostera, Maialen Aizpur hirugarren lekura eta Gerri Gerrira, Ola Atzagirre gabiria, beraz, iruditzen zait, Zabaleta beti ere, egiten ditu aldaketa hauek, beti bila. Minutu bateko lana, eta jadanik bi traineruko atzerapena ia, bai Donostiak eta baita Hondarribiak. Hor datatua. Bueno, goazen bigarren kaletik ari den Donostia Arraun Lagunak egin, Ibon? Bueno, gaur sortzi, Ondarroan bandera erabazi zuen, 14ko bera, lehorreratu du Patxi Olabek, eta, bueno, eskate, nola esaten da, futbolean eta, ondo dabilena, ez aldatzeak ez ikutu ba ez bada. Eta horrik ikusten dugu, palka ez, pestaina oso zabala jarri diotela, Donostiarrek, beren traineruari. San Juanek irtera ona, beste behin, San Juanek irtera beste behin. Estropada estuak izan direnean ere, normalean, bigarren minuturako, luzerdirako aurre hartuta ibili. Bueno, goazen erreginekin. Hemen ditugu batelerak eta aipagarriak gaur, Andrea Ubina, arraunlari handia galiziarra, eta estropada asko egiten ari den Iana Kardelaz, Kataluniarra ere, kanpoan ditugu Ibon. Hori da, eta bosgarren tostan, Laura Goldarazena, ari da arraunean, bigarren tostan ere ibiltzen da Goldarazena, Andrea Ubina laugarrengoan ere bai, eta kanporan geratu da, eta bestea, Alaz Negia Zabal sartu dela, bosgarren tostan, eta Irene Arbeo, lehorrean geratu dela. Baita Maria Elizetxea. Aldaketa gehiegi ez da egiten ari, urte osoan zehar anartzkeren. Segundu bakarrera, Orio, Hondarribia azkar geratu da atzean, Arraun Lagunak ere 7 galdu ditu, goazen Cortesen kuadrilarekin, Hondarribiarekin. Bai, etxeko estropada jokatu zuen traineruarekin alderatuta, 3 aldaketa, Garazi Ezkerro, bosgarren tosta estriborrean, Baborrean espaldan Intza Fernandez hartu da, eta Nerea Itxaso, laugarren tosta Baborrean. Eta Iker Cortesek ere, Zabaleta bezala aldaketa gehienak Baborrean egin ditu. San Juanek hori bi, Arraun Lagunak 8, Hondarribiak gehiago sufritzen. Eta Xanti Zabaletarekin Sara Gandarak grabatutako elkarrizketatxoa ere, lankideok prest izango duzue, eta hautsi izan daiteke momentu egoki hori Zabaletaren hitzak jarraitzeko.
Bai, bueno, oso gogotsu gaude, ez da erresa eramatia beti bigarrengo postu hori eman eta tentsio hori mantentzea, baina, bueno, zarauzko ikurriña, etxeko ikurriña bezala konsideratzen dugu, eta, bueno, horrek ematen du plus hori, nahi dugu pixka bat isladatu, eta ea, gaur lan txukun bat egiten dugun, eta ea nun jartzen gan gaur berriz ere. Gakoa da, nintzako garke estropadan irabazi ez, baina asko galdu leiteke, eta, bueno, kalien arabera eta gaur itxasoan dagoen bezala, eta izia eta exigentzia handi emango du bai teknikoki eta bai fizikoki, eta gauzak oso ondo egin beharko dira ondo ertetzeko banderako kontua. Bai, gogotsu dago, momentu honetan nahiko orduri ikusten dut, eta ja, goguakin uretaratzeko, eta pixa bat ja isladatzeko konzentrazio baten, eta sartzeko ja estropako moduan zatean bezala. San Juan eta Orio gogor, arraun 8-9 segunduko galerarekin, badaezpadan duela astebete Ondarroan gertatutakoa ikusi eta gero ez dugu baztertuko, oparian ikaragarri ibilitzelako orduan, baina 3-2 atzerapena badute Donostiarrek. 6-7 segundu atzetik ere ibili ziren Donostiarrak gaur atzera xeago. Orduan iruditzen zait korronteak zerezana, gaur baino dezente gehiago izan zutela. Gaur korrontei dagokionez, koefiziente oso bajuak, beraz... Berroita bikua da, kaleen arteak beti daude diferentziak, baina hiletan, Maria hiletan, gutxiago. Bai, korrontei begira, halako garrantzia izan dute azken asteburutan, da ibili naiz, aste honetan pixka begiratzen, Donostiako banderari begira eta ze panorama datorren da, bigarren iganderako, badugu korronte egun polita, Ibon. Bai, hori estropadak, aztertzea eta horretarako gaude, eta diferentziari gaundinak beti, marea koefiziente handiak direnean. Alegia, ilargi berria edo betea denean. Gaur ilgoran gaude, kuarteran gaude, eta oso, koefiziente txikiak eta kalen arteak aldaketa txikiak. Eta begira hori jo, segundu bakar batera kokatu da, eta burrukarako dira Zabaletaren emakumeak. Ea maniobra. San Juan aurrekalaria, iruditzen zait, hoi baino lehenago jarri dela. Ea ziagoa. San Juan segundutxoren bat aurretik, hori da, 5:53. Irteeran nahiko parean, Ibon. Nahiko parean. San Juanena iruditu zait trajektoriaz nola baitzateko, ubera istuago, baina motelago ere bai behar da. Ea orain poparean, Arraun 9 eta orantxe goikaldetik, balitza horian, Hondarribia, 24ko atzerapenarekin. 5:53 San Juanentzat, 5:55 Oriorentzat, Donostiarraun 6:03 eta Hondarribia 24 segunduko atzerapenarekin. Erne orain, San Juanek 3 segundu hartu ditu, balizatik irten da. Orain, olatuen lehia eder hori ikusi behar dugu. Bien bitartean begira, esfortzu berezia egiten noski, Nadeta Agirre Oriotarren patroia, irudi ederra. Eta hemen dira orain, San Juan eta Orio, ontzi bateko errentarekin San Juan darrak, eta ea poparian arraun lagunak nola moldatzen den gaurkoak. Gatozen lehen biziko protagonistarekin, Ana Susperregi, Hondarribia, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Nola ikusten ari zara gaurkoa? Segundua galdu ditugu, ea bueltan errekuperatzen ditugu, baina hor gaude laugarren postuan, ez? Oroar nola zaudete, jakin da playoffean Euskotoren Ligako postu hau defendatu beharko duzuela? Bai, orokorrian denboraldia ona izan da, lortu dugu liga hontan egotia eta posik gaude, ez? Eta, playoffari begira, ikusiko dugu zer gertatzen den, baina ilusioekin gaude eta goguakin. Sorterik onena, eskerrik asko, Ana. Eskerrik asko. Hondarribiarren helburua, batetik hemen maila honean aritzea zen, sartu ziren, lortu zuten txartela, eta gero, nolabait Donostiarraun lagunak oraindik osatu gabe edo konjunto aldetik ondo landu gabe zegoela aprobetxatuz hasi ziren indartsu, baina gero Donostiarrek beste maila bat erakutsi dute. Batez ere azkeneko lauzpagoz estropaetan hor ikusi Arraun lagunak eta Hondarribien artean ere hor ontzi bateko errenta, San Juanek hori, hor da 2 segundu, Donostiarraun lagunak 10 minutu erdia galduta Hondarribia. Itzia Reguren, Arraun lagunak gu, arratsaldeon. Arratsaldeon. Nola zaudete, aurreko astean bandera lortuta? Guain ikan pixka gola inopea pozikan, baina ja gaur beste estropada da, saiatzen limatzen besten gana urbitzen gehan, eta banderarena ezan kasualidadea izan, ez? Aigeala, goraka aigeala, seinale bada.
gorakari zarete, zalantzarik ez dago, eta, bueno, ez dakit zeintzuk helburu dituzuen ez bakarrik bihar bukatuko den demoraldirako baizik eta iraian pentsatzen ez da. Bai, gelditzen dian estropadeidia garrantzitsunak, ez arautzeko bandera beti oso berezia delako, eta gero kontxa gelditzea. Helburua, alik eta igazkoa errepikatzea lortzen balin badago, ez da txarra izango ez, orozko txandan sartzea eta lehiatzea hoxen. Sorterik honen, Aitzia. Bale, mila esker. 4 segundu postera ere bai San Juanek, uste dut Nerea Perezek norabidearekin asmatu duela, handik 3. kaletik ematen du poliki badatorrela, eta garbi dago Hondarribik atzetik ere hori hartu duela, eta patroi guztientzat hemen duzue irudia, norabidea olatuak hortik markatzen du, eta hori aprobetsatu behar da orain, Ibo. 5 laurden gutxitan izan da itxasbehera, 5 laurden gutxitan izan da itxasbehera hemen sakonera gutxiago dago, eta, bueno, hemen badirudi olatuak gehiago altxatzen dela, baina arratsaldea aurrera eginela, ura erekora joango da. Eta segurazko itxasoa uzten, orain hori ogolatzea dira. Bai, 2 segunduko errenta lortu du San Juanek une batez, ea orain olatu horrekin. Begira, batek uzten duena bestean lortzen duen. Hor dator beste bat orain, hori jorentzat. Bai, jauna. Baina olatu bat aurretik. Bai. Anda San Juan orain. Ja, matematika. Batek uzten, begira San Juan. Bai. Hori hona du, hor estriborra zer, hor estriborrari. Ez, Orio. Batek, asmatzen badu, ondo zukutu behar da orain. Bai. Oian azere hori, hala trabatu zaio. Ondo rekuperatu dira, Hemen San Juan. 4 segundotako tartea, begira hori jotarrak. Gain gainean dira. Eta olatu berean, Argi dago, bandera gaur ez dela erabakiko, Ibon. Gaur puntuak bai, jardunaldikoak, bandera ez. Olatu berean, Ederra dator, segundu bakar batera kokatu dira, hori jotarrak. Traineru erdi bat. Beste olatu bat. Orain sarria gojo, sorio, ritmo aldetik, Ea, bukaera, 100 metro besterik. Orain San Juanek ongi aprobetsatu du hori. Orain olatua hori. Bai, baina metro gutxi helmugara eta olatuen arteko tartetxoa, orain begira San Juan. San Juanek hartu du, eta horrekin joango da barrura. San Juan, bai San Juan, eta bai Orio. 2 segundu eta 34 eunen behin-behineko tartea hori. Polita, bukaera ederra izan dugu, eta San Juanek azken olatu horrekin lortu du errentatxoa. Haundia ez, baina errenta da biharkoari begira. Orain Donostia Arraun Lagunak. Bai, dugainen ontzia ere lanak amaituta. 11-0 San Juan darrentzat, 11 eta 10 Oriorentzat. Donostia Arraun Lagunakek 11 eta 33. Eta ben dator lehen kaleraino etorrita Hondarribia orain. Olatu biziak dira, Bai. Olatu biziak direnez. Asmatu din behar da. Bai. Olatu pare bat edo 3 alferrik galtzen baldin badituzu, akabo. Bai. Begira hor zer gertatu den, San Juan eta Orioren artean. 57 segundu, azkenean Hondarribiarren nolabaiteko atzerapena, eta San Juanen garaipena, 11-0 11 eta 10 Oriok, 2 eta 34 momentuz markatzen diguten diferentzia pantailetan, Arraun Lagunakek 11 eta 33, Hondarribiak 12-0 Iñaki Arostegi epaiarekin orain, pixaketa dela eta, bueno, arratsaldeon, Iñaki. Bai, arratsaldeon. Beno, az estropada ikusi dugun, benetan ederra bukaera arte. Bai, oso polita, oso estropa egarra, bueno, San Juan egiro hasi du berriz ere, baina usten dut arro egoteko moduko estropada egintela gure neskek, eta bukaera arte burrukan, hortxe paren segundu bateare jarri geha, azkenen usten dut 2 segundu izan diala, eta bueno, biharko usten dut oaindikan ez dagoela erabakita ez, eta posik egindako estropakin. Bigarren gaurko honetan berriz ere, ez dakit ansiedadia dagoen, tripulazioan, nola kudeatzen da? Ez dago ansietadik, azkenen atzetik zabiltzanen, baina zure lana ondo egiten ez dezulako, sentsazio ezberdinak izatea, baina gu badakigu gure lana oso ondo egiten nahi gehala, maila oso ona ematen nahi gehala, ez dugu lortzen San Juanei aurre hartzea, San Juanek maila oso ematen nahi dalako, baina gu alde hortatik oso lasai gaude, badakigulako lanean ondo egiala, eta, oraindik badakagu
ilusioa saria etorriko dala, eta, bueno, zeatik ez bihar. Horregatik, izan ere, 2 segundo pasatzeko aldea... 2 eta 36. 2 eta 36 zehatzago esan da. Ez da asko, ez da. Hori da, bihar 3 segundu eta ezkeo nekua. Ez da erreixa izango, baina, bueno, bihar ere burrukaita etorriko gea. Sorterik onena. Venga, eskerrik asko. Etorriko ez dira ba, burrukara hori jotarrak, bai. hurbil dira, animatuta, zale asko hemen. Hementxe dira, epaimaiak irudiak eta bideo finisha eta dena ondo zehaztu eta gero markatutako demorak. 11:08:26 San Juan darren demora, hori jok 11:10 eta 62. 2 segundo eta 36 eunen gehiago. Eta Arraun Lagunak 3. 24 segundura, 4. Hondarribia 57.